Kaixo denei, ongitorriak podcast berri honetara. Gaur da lehenengo saioa, Matxerriko koplazarrak deituko da, nien ekoroz naiz, ekintekin bezala aurkitu nazakezue sarean, eta hau astera doa. Gaurkoa lehen saioa denez, azalpen batzuk emango ditut hauek ez ditut errepikatuko saioero, baina lehenengo saioan irutzen zait pertinentea dela. Zertaz doa Matxerrikoko plazarrak? Matxerrikoko plazarrak oinarrian eta gehien Kaizoko karnabala euskal komunitateari gerturatzeko saiakera bat da. Hori izango da bere oinarria. Eta zergatik Matxerrikoko plazarrak? Matxerria Bizkaian badago. Bueno, Kaizeko karnabaleko leku ikonikoena Labiña auzoa da, Kaizeko Labiña auzoa da, eta nahi nun Labiña kontzeptua Euskal Herriratu izan ere nere publikoa ez da izango Kaizekoa. Ni Euskal Komunitateari arituko natzaio, Euskaraz arituko naiz, eta Euskal Begiratik azalduko karnabala. Orduan, nahi nun Labiña kontzeptua euskaratu, eta bilaketa horretan, jakinun, Ana Moralesi eskerrik asko, Matxerri egituriko leku bat zegoela Bilboaldean, eta iruditu zitzaidan, itzulpen bastante guaia zela. Eta koplazarrak, ba, arrazoi simple batengatik, bai Kaizen, eta bai Euskal Herrian, kopla hitza oso naturala delako. Gauza ezberdinei referitzen, baina oso naturala da, eta orduan iruditzen joku politia zela. Orduan, eman dezake. Dala, euskal kulturari superloturiko podcast bat ez da. Ez da. Euskaraz da, euskal herritik da, euskal begiratik da, baina ez da euskal kulturari loturiko podcast bat. Sentitzen dut, decepziorik badago, ba, bueno, honetaz arituko gea. Kaizuko karnabalaz arituko gea. Behin azalpen minimoak emanda, eta nire asmoa saio motzak egitean ez ordu erdi ingurukoak musikarekin sartuko gea, karnabalarekin sartuko gea. Lehenengo jarriko izudean kompozizioa talde ezagun ez ezagun batena da, bale? Normalean Kaizen urtero ateratzen dira taldeak, eta taldeek daukate urtero izen ezberdin bat, baino ba daukate baita ere ba izen bat identifikatzen dituna talde bezala, ez? Eta hauen izena talde bezala Kaiwoman da. Kaiwoman dia, baino urte honetan Las Infiltro dia. Eta normalean begira feminista lantzen dute eta oso onak dira neri, oso onak iruditzen zaizkit, eta justo gainera hau grabatzen nagon lekuan, daukat justo nere parean, argazkiak bereiekin nere herrian aktuatu zutelako behin, eta nere bizitzako momentu gorenetakoa. Bueno, hau, kompozizio hau, mansplaining men deitzen da, eta pixka bat izango da lehengo kontaktua eukiko dezuena agian Kaizeko karnabalarekin. Así que he hacer modos de Juan. Gracias.
Karnabala askotan umorearekin erlazionatzen da. Eta egia da, umorea komponente bastante garrantzitsua dela karnabalean. Baina ez da hori bakarrik. Karnabalak bizitza hitz egiten digu. Kontuan hartu behar duzue, 150 talde inguru ateratzen diala urtero. Bakoitzak ordu erdi baino gehiagoko repertorioa dauka, eta gainera gero kalean ateratzen dira askoz gehiago, bale? Orduan 200-300 ordu erdiko repertorio gutxienez egiten dira urtero. Urtero. Orduan horrek esan nahi du ia edozeri buruz hitz egiten dela, ez? Batzutan funtzionatzen du urteko agenda bezala, ba urtean gertatu dian gaiei buruz hitz egiteko, batzutan gai eternoagoak tratatzen dira, batzutan umorea zaritzen da, batzutan gauza serio zaritzen da, batzutan keinuak egiten zaizkio pues maitean jendeari, en fin, denetariko gauza daude. Orain jarriko dizueana tematika serioan sartzen da, bale? Saiatuko naiz ekilibrio bat egiten, ba, pixka bat tipo guztitako gauzak jartzeko, bale? Baina, orduan, orain pixka bat nago bakoitzetik zerbait jartzen. Hau, bueno, Beralukeren txirigota da, California deitzen da, eta Paso Doble hau A la Costa de la Luz deitzen da. Kadizen, orain presentzia askoz gehiago daukan turismoak sortzen duen krisiari buruz, ez? Etxe bizitza krisiari buruz, lan postoi buruz, eta barrerituko da. Prekarizazioari buruz orokorrean. Kontuan hartu behar da, hau orain dela lau urte egintzala, azken urtean, 2024ean, askoz presentzia gehiago edukidu turismoaren gaiak, urte honetan ez zeukan horren beste. Eta hau izan zen, impactantea bere momentuan. Orain askoz gehiago hitz egin da, eta orduan, pues, bueno, jungo naiz jartzen denboran zehar ere, pues, gauza ezberdinak. Baina, bueno, hau da, 2020ean, uste, egindako komposizio bat, hori turismoari buruz. De la luz, oh, la Fenicia romana, ve, peinada y gaditana, California la llama para darle glamour, y vienen a este rincón a presumir de verano. Aplaudiendo una puesta de sol. California es la invasión y el constante postureo del más cutre famoseo que sale en televisión. California es pa' la gente, pa' pero no pa' el gaditano, que hace tiempo que está viento, que se ha quedado. Buscando la vía. Cádiz son los camareros explotados por negreros de la hostelería. Cádiz son pisos vacíos esperando a los de fuera. Cádiz ya no es tanto Cádiz y los gaditanos no viven aquí. Pero llegando septiembre ya el turista vuelve a su vida aburrida y el Levante nos devuelve. California ya casi nada y otra vez vuelta a empezar. Maldita sea la hora en la que aseguraron que el turismo sería la mejor salida para los gaditanos. Ni egurragatik zaletu nintzen Kaizko karnabalera. Ba, gogoratzen dut, Facebook erabiltzen genuen garai hartan,
nola lagunen artean konpartitzen genitun, joe, beira zer kantatu duten kaizen, zakizer, eta horrela ez. Eta horrela zaletu nintzen. Ikusten, egurre ematen zuten zatitxoak. Eta sakontzen jo nintzen enean, atentzio asko dituzian zerbait xamurtasuna izan zen. Ez dut esango xamurtasuna bati gelditu naizela bakarrik, baino bai asko gustatzen zaitela. Asko gustatzen zait xamurtasunetik kantatutakoa. Eta nintzen horregatik iritsi, baina bai hori asko gustatu zait eta hori izan da deskubrimentu oso oso interesgarria. Gainera iruditzen zait ez dala horren ezaguna. Ez dala horren ezaguna, pues, baude hiriari kantatutako letrak, baude auzoari kantatutako letrak, daude gauza asko, ez? Hasiera batean urruti gelditzen dianak, baina egon nintzen hitz egiten egun batean Sevillako neska batekin, eta berazen Sevillakoa eta ni naiz, Lasartekoa, eta ari ginen hitz egiten Kaizeko karnabalaz, ez? Eta egon ginen hitz egiten nola Labiña auzoari kantatutako letrak gure senti genitzazken baita ere, ez? Eta uzet gure sentitzaren arrazoia dala bai auzo bati kantatzen zaiolako segurazki konotazio ezberniak eduko ditu Kaizeko batentzako, baino iruditzen zait esperientzia nahiko unibertsala izan daitekeela filosofia pizkatekin hartuta, ez? Eta iruditzen zait, horrek egiten dula, nik sentitzea nezita inoiz ez egon Labiña auzoan, ez? Eta horregatik, lehen zamezela titula. Eta iruditzen zait hori ideia bastante guaia dela. Orduan, orain jarriko izuet gauza bat, agian ematen du baietz, baina ez hori gero etorriko da, ez dizue jarriko auzoari kantatutako zerbait, auzoari kantatutakoa normalean bukaeran dihoa. Baina jarriko dizuet zerbait, neri oso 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 barrure iritsi zitzaidana. Hau ni naiz literal esan un momentu dietako bat, ez? Ba naiz, etraola ba naiz, ez? Eta jarriko dizuet hori. Hau da, nire orain autore favoritoa, probablemente urte hori izan zen lehengoa ikusi nuna atentzioz bere lana, kontuan euki, 150 talde urtero, oso zaila dela denak jarraitzea intensitate berdinarekin. Orduan, zoaz, referentziak hartzen, eta esaten duzu, jo, pues, honi atentzio gehiago jarri behar dio, ez da gizzer, hau izan zen lehengo aldia atentzioa jarri niola. Eta nere bizitzako temazoa. Nere bizitzako temazoa, eta eskenia dijoa, besti hau, ez ditut eskaintzak egingo normalea, baina, bueno, hau iruditzen zait bastante naturala eskaintzea, eta, bueno, eskaintzen zaion jendeak badaki, berari eskenia dela. Eskerrik asko guztiagatik. Fuego, que lleva fuego.
vida que echaban conmigo en las horas del negro dolor. Mujeres que abrieron su mapa mostrándome la dirección. Amigas de risa, de llanto, de vino y canción. Le quiero cantar y darle las gracias porque están aquí, porque aquí seguirán. Que diga que con la mujer la mitad es mentira. Los equilibristas zan taldea astu zaitelaren esatea, eta sortzaile edo, bueno, idazlea, txapa da, Miguel Ángel García Argüez, txapa, bezala ezaguna, eta pasodoblearen izena hoy da. Egia denborarekin agian pixkat intenso egitza tartu etela, baina beti egon ez eskertua pasodoble horrengatik, entzun un momentuan, hau behar nun joder sentitu nulako eta negar pila bat egin nulako hori entzuten. Eta, bueno, ba, orduan horrek egin du niretzako oso berezi izatea. Eta nahiz eta gero agian pegaren bat ikusi betirako izango da berezia niretzako. Vale. Orduan ikusten dezue daudela formatu ezberdinak, ezta? Gauzat esan behar dut, aztu zaitela lehen esatea, ez dut emango azalpenik. Ez dut azalduko horren beste zer dan, karnabala, zen modalitate dauden, hori guztia jakintzat emango dut, izan ere, bago beste podcast bat nik egin dutela, por zerto, bi kolorete egiten da, eta aurkitu ezakezue, bo, YouTube-en aurkitu ezakezue, Pirtu-en aurkitu ezakezue, Spotify-en uste eta aurkitu ezakezuela baitare, eta probablemente plataforma gehiagotan, baina ez daki seguro. Eta hor bai azaltzen da, eta bueno, da saio bat didaktikoa izan naizune, eta orduan saiatzen da, esplikatzen, pues gauza guztiak. Por zertu, jartzen da berriro ere, porque niretzako esan deten bezala oso berezia da, orduan, bueno, pues, hau askotan jarrikoet. Ja laizter bukatu inbar dugu, lehengo saio hau, eta aldatukoet forma. Normalean, lehen esan deten bezala, auzari kantatzen zaion eta guzti hori azkena dihoa. Nik momentuz azkenerako beste goza bat reservatuet, eta momentuz lehengo saioetan behintzat, azkena beste goza bat jungo da, beti berdina izango da. Ja super definitu dago, eh? Osea, super harri dago. Ba, bueno, utziko sorpresa pixka bat, ba, gelditzeko, bukera artea izu. Bueno, orduan, hau orain jarriko izu deana, auzarekiko xamurtasunaren kontuarekin dihoa eta guzti hori, bai oneri, gustatzen zaitasko, kaizen ematen dalako fenomeno bat, beste leku batzutan ez dana ematen, baina Euskal Herrian bai ematen dana. Eta da, intergenerazionalidadea. Fijatzen balin bazeate, beste leku batzutan intergenerazionalitatea gaizki ikusiago edo, bueno, borroka bat konsideratzen da. Eta hemen, bueno, maila batzutan konsideraiteke borroka bat, baina baita ere bauka elementu bat transmisio kulturalarena. Bauka elementu bat aitortzarena transmisio kulturalarena. Eta horrek kaizen asko funtzionatzen du baitare. Kaizen karnabalarekin, gure kasuan pues, euskararekin eta bueno, euskal kulturarekin orokorrean. Orduan badago, olako aitortza bat aurreko generazioi, ez? Zuengatik gaude gu hemen. Zuengatik gaude gu egiten gauden egiten. Zuek transmititu zenigutenagatik, zuengandik ikasi egu eta gu orain gu gea pues, sortzen dugunak, ez? Eta horrek niretzako dago kuarteta bat, bueno, ulertzako kuarteta zer da, bi koloretera bialtzen zaituzet, bale? Bi kolorete podcastean hori dago azalduta ondo. Eske hau bestela luzatu ingoa. Esplikatu behar bat aldiro luzatu ingoa. Orduan dago kuarteta bat, superpolita, deitzen da los seguidores de Arturito,
taldea. Eta nik momentu frikia. azken beteneko finalera nintzen jun, vale? Iruñean nintzen beteneko finalera nintzen jun, baina bai jun nintzen bekekora, osea azken nengo bekekora. Eta pues sin más, busean nindoan tal eta jarrirun abesti hau iruditzen zaitelako daukala antzekotasun oso handia bekera juteak edo orain Nafarroarenara juteak kultura komunitate bezala simbolizatzen duenarekin. Bueno, jarriko izudet, eta gero esango iaztu. Interesatzen zait, osea, nik ikusten dio tantzekotasun superrondia, baina igualin ez frikia, bale? Orduan, jarriko izudet, eta zuek esango iaztu. Ea ze iruditza izuen. Tranquilo, tranquilo, meon que el caballo de su bienvenido. Ia, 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 ia. Camelo, que es un camelo, pues no tengo otro reino que mi playa, que tiene en vez de uno o dos castillos, y asalta a cualquier que quiere su muralla. Mi única cruzada son las cosas que nos negaron nuestros bisabuelos. Defiendo con mi vida al 3x4, que es el santo grial chirigotero. Que caballero tiene de caballa, casita como de yo no te engaño, y si hay un cada media sal la tuya, que siempre tiene de mil años. Y si he jurado en la tabla redonda, servirá al rey Arturo en mi batalla, hoy te hago el juramento de mi cobra. Cruzado don Romualdo, mi espada la forjaron forradores del brujo que inventó este guirigay, por eso yo no soy Serrancero, me basta con ser de Gai, me basta con ser de Gai. Bueno, zuek ere ikusi zuen antzekotasuna edo nina ez frikia. Gustatuko litzak ez zuen iritzia jakite, así que entzuten zaudeten lekuan, komentatzeko aukera balin badago utziruzkina, eta bestela kontaktatu nazak ez zuen Mastodonen, Telegramen edo Instagramen ekintakin bestela, eta pues, esan behar diazuena. Orain utziko izuet, ba, mairerako prestatu etenarekin, lehengo saioetan beti berdina izango da, eta bigarrenean ja gehiago itzen goet, baina lehengoan sorpresa mantentze aldera, pues utziko izuet entzuten, bale? Asi que, hori, eskerrik asko honeaino iristagatik, eta ba, nahi balen bat zuar pidetu, eta horrela iritsiko zaizkizue notifikazioak saio gehiago egiten dituanean, ez daukadalako maiztasun finkorik momentuz. Saiatuko naiz, maiztasun altuarekin egiten, baino ez daukat pentsatua ostegunetan egingoet. Orduan, bueno, arpidetzen bazate hobeto. Hale ba, eskerrik asko entzutagatik eta hurrengora arte. Yo sé que van a decirme que aquí no pega este paso doble, porque lo que toca ahora es disfrutar. Lo que pasa es que la rabia que tengo es tan grande que no se me va de adentro ni en carnaval. Yo salgo en chirigota pa' desahogarme con el humor
pero es que ya el chiste no aguanta ni tanta vergüenza ni tanto dolor. Yo me cago en todos los muertos de Netanyahu. ¡Olé! ¡Olé! Igual que se cagan los de la humanidad. ¡Olé! Porque cada niño o niña que está matando son hijos de mi país y de mi ciudad. Yo me cago en todos los muertos de Netanyahu. Su estado y toda la farsa internacional. Que mira con cara tonto el asesinato de reuniones de caricatos que solo muestran complicidad. Y luego que ranqueros vengan atentados, el terrorismo lo han consagrado bajo los escombros de un hospital.